Gueñeskorrekit Benkiser lantegia industrialde berri batean bihurtuko da 2012an. Bertan Patxi López lehendakariak ezagutza eta talentua garapen enpresarial eta teknologikoan bihurtzearen alde agertu da gaur. Gaur proiektu berezi batek biltzen gaitu. Enkarterrien eskualde hau birmoldatzen lagunduko duena. Kalitatezko azpiegiturak eta balio erantzia ekarriko dituena. Industriagune honek garapena eta hazkundea ekarriko dizkio eskualdeari. Proiektu honi esker jarduera industriala berreskuratuko da, inguru honetan duela 5 urte Errekit enpresak lantegia ixteko erabakia hartu ondoren. Helburu argia du lan honek. Batetik erabiltzen ez den espazio bat berreskuratu eta birgaitzea, eta bestetik Enkarterriko eskualdean proiektu estrategiko bat suspertzea.